Mugimendu feministaren eskutik, beti bezala, indarkeria matxistaren aurkako borroka ere gure jardunaren erdigunean kokatuko dugu. Gaur egun, indarkeria matxistaren negazionistak dauden momentu honetan, guk argi diogu, lehen mailako ordena politikoko arazoa da, eta guk hala tratatuko dugu. Indarkeria matxistaren negazionisten aurrean, eztabaida politikoaren erdigunera, eramango dugu indarkeria honen biktimak aitortu eta erreparatzeko bideak jorratzeko eskatuz besteak beste. Emakumeak eta feministok ez ezik, LGBT pertsonak ere eskuin muturraren gorroto mezuen eta politiken biktima dira. Herri batzuetan atzera egin dute pertsona hauen eskubideen aitortzan, eta hain berean gore egin du indarkeria LGTB-fobikoak. Honen eredu dira ere hemen Euskal Herrian azken egunotan, Iruñean bertan edo Amurrion, hortzadarraren koloreko bankuen kontrako erasoak. LGTB banderadun pina zuen kide bati sarrera ukatzea Iruñako taberna batean. Indautxuko eraso LGTB-fobikoa edo atarratzeko letrinketen kontrako pintaketak. Hauek dira bakarrik azken egun hauetan Euskal Herri luze zabalean emandako erasoak. Eta hau, ultra eskuinak jarrera horiek auspotzen ari den bitartean gertatzen ari da. Horren mesedetan gertatzen ari da. Eta Euskal Herria Bildutik LGTB pertsonak ikusgarri eta eskubidedun egiten dituen politikak sustatzen jarraituko dugula ozen diogu. Eta LGTB mugimenduan egiten ari den lana aitortu eta pairatzen dituen eraso guztiei aurre egiteko mekanismoak landuko ditugula diogu, beraiekin batera, beti bezala, elkarlanean.